Ja esan dezaket delitua preskribatua dagoelako, eta gainera badago kode penalean fuerza mayor izeneko zerbait, eta garai hartan justifikatua zegoela eta gutako asko horrela irakurri eta kontservatu dugu urtetan erabat txikituta eduki arte liburu hori. Ze liburu hori izan denok edatera joaten ginen iturrietako bat. Denok esaten dudanen ere belaunaldiko idazle gaiak, ez? Orduan, ikusi besterik ez dago zenbat kantu egin diren, harrituko zarete, zenbat kantu egin diren liburu hontako poemekin, gutxienez 10 esango nuke dozena bat gehiago agian. Orduan, ez bakarrik gu, idazle gaioak baizik eta musikariak ere joan diren iturri horietako bat izan da argi eta garbi. Bueno, nire ohituraren kontra irakurriko dut folio terdi da, eta oso luzea. Zer nire idatzi duena maitasun gutun kamuflatu bada, eta maitasunari zor zaion doitasunagatik irakurri egingo dut testu txiki bat. Esaten da, poeta gehienen lehen bilduman, poeta horren mundu osoa egoten dela dagoeneko. Eta nondi begiratzen den, dena horregotea inkietagarria ere izan daiteke. Eta baita ere txipengarria ere, gure aldatzeko eta hobetzeko gaitasuna uste baino txikiagoa dela jabetzen gara agian. Baina hori da egia berdaderoa. Gero etorriko den guztia hortxe dagoela lehen liburuan. Jose Marik esan duen bezala, gero hortik aurrera gauzak edo bere estiloak edo bere gaiak pixka bat eta asko aldatuko ziren arren, ez nik esan honien dena hor dagoela. Eta eran egun eta atzo berriak urtzen nuelarik hori etorri zaiburura ez. Gero etorriko den guztia hortxe dago. Hortxe daude bere betiko gaiak, paisajeak, ikonoak, isuri errezta, zehazka kanta baten kadentziarekin kontu lazgarria kontatzen dakienaren erritmo kulunkaria, umore kolpe finak, bokazio literari europarra, literaturarekiko fedea. Litekena da lehen liburu honetan zirri borratuago egotea edo zirri lanbrotuago egotea, pultsu dardaratiz edo tatxoiez beteago egotea, poeta mirestuen aipuz apainduago behar bada, edo inkontzientzia estilistiko salatariz beteago, modu horretan ezkutatu nahi ditugun gauzek, presentzia hartzen dutela jabetuko ezpagina bezala. Baina horregatik dira zuzen hain interesgarriak lehenbiziko liburuak. Lehenbiziko liburuak fitxa guztiak zenbaki berera egindako apostua dira nolabait. Hor dago bizitza literario oso baten mapa, hor dago brujula, hor dago bide horria, eta ez dezagun ahaztu 22 urteko poetaren indar miresgarria. Zagin nork esaten zuen, helduaroa oroimenerako garaia dela eta gaztaroa antizipaziorako garaia dela, ez dakit. Hargatik agian taroteko kartak botaz etorkizuna iragartzen saiatzen den igarlearen moduan, poeta gaztea bere buruari botatzen dizkion karten antza hartzen dute lehen liburuko poemek. Halaxe irakurri uste izan dut ni behintzat, izuen Gorderekoetan barrena honetan. Etxera itzuli poema, adibidez, arrezago, ez alda profetikoa. Denborak bidea agorturik, etxera itzuli ninduzunean, berria zizun ateko zura eta sarraia ere. Eta hori bezala, askapen literarioko gozea, bidaia, ies fisikoaren bilaketa etengabea, lurralde eta aire berrien egarria. Hitza horrela ikusiko duzu, laburra, baina zoragarria da, esaten du gaztean nintzen eta beste asko bezala labirintoaren sarrera bilatzen nuen, eta ez labirintoaren irteera. Eta halaxe izan zen guretzat ere. Sarriren atzetik sartu ginen, asko, euskal poesiaren labirintora, mundu simbolikora. Baina ez ginen labirintora itxu-itxuan sartu, sarrik ikuneko papurra bezalaxe, ogi papurra bezalaxe, galtzetan gordetzeko kopla batzuk eman zizkigulako, irakurtzeko geneuzkan poeten itxura zutenak, Pessoaren itxurako ogi papurrak, Dylan Thomasen itxurakoak, Coleridgenak, Eliotenak, Vladimir Olanenak. Aurki jabetu ginen papurraiek labirintoan gehiago sartzeko zirela ordea, ez labirintoko irteera aurkitzeko inoiz. Zegoen labirintotik atera beharrik ere, premiarik ez genuen, ez dago gorik ere. Bere poema liluragarria gutxi balira,
kanon eramangarri bat ezarriziko, literaturarekiko esentzialen kit portatila. Eta zergatik ez esan hipertestu bat amalalet. Bere liburuen egiturari begiratuz gero, nire ustez sarri izan zelako gure lehen ziber idazlea internetetik existitzen etzen arren. Idazle izan nahi bagenuen, zein link klikatu behar genuen adirazi zigun. Izuen Gordelekuetan barrena berrirakurtzean, nire lehen irakurketa hartan Niloko iturburuaren bila zebilen gaztearen emozioa berritu zait. Eta bertigoa eragin dit. Ni pertsonalki eta gure belaunaldiak oroar, arekin dugun zor kita ezinaren neurriaz jabetu naiz. Zenbait banketxeetako buruzagi despistatu bezala gertatu zait. Banekien zorra handia zela, baina kontabilidade liburua ikusi arte ez naiz jabetu ze handia zorra benetan. Izuen Gordelekuetan barrena liburuari zor diogu portugesa ikasi eta fadoak entzuteko gogoa. Izuen Gordelekuetan barrena liburuari zor diogu Paris, Lisboa, Dublin eta Pragara bidaiatzeko gogoa. Eta behin hiri hauek ezagutu ondoren, sarrionaldia piztutako oihartzunekin hiri hauek konparatzeko joera biziosoa. Izuen Gordelekuetan barrena liburuari zor diogu Salaminako soldaduen istorioaren berri lehen aldiz entzun izana. Izuen Gordelekuetan barrena lehen aldiz betetako lehen aldia da. Izuen Gordelekuetan barrena da Alberto Cairoren sombrailuaren bila abiarazi gintuena. Eta beste, hainbeste, kontu. Liburu honek, hausartuko nahi izatera, Atxagaren Etiopiarekin batera markatu zuen basamortua eta itxasorekiko gure liura. Haiek erabaki zuten, eta gure bizkatik kietagarria da, esan behar dago. Gure, belaunaldiaren hiztegi politikoa. Zein gaik eta zein hitzek merezi zuten poemetan agertzea, eta zeintzuk ez. Adibidez, kausitu, hitz literarioa zen. Erabiltzen genuen, goitik bera, kausitu. Aurkitu berriz, bigarren kategoriako hitza zen orduan. Bitakora kailera, espresio literarioa zen, baina bidaia kuaderno, ez hainbeste ez. Eta beraz, Poch banda sortu zutenean, eta Poch banda zelako guk ere sortu genuen Lubaki banda, eta taldea etzen baizik eta banda. Guk ez genuen azkenean ezer asmatu ez, jurisprudentzia literarioa ja hortzegoen. Eta guk jarraitu genuen eta jarraitu genuen buru bedaren. Bizitzatik baino literaturatik gehiago bazkatzen ginen garai hartan. Sarri bezala idatzen nahi genuen. Eta eskura utzi zizkigunak, bere tresnak, bere epigramak, bere iturriak, malenkonia dosi justua, bere ipuin itxurako poemak, poema itxurako kantuak, bere irudi distirazur gardenak, korriente hitza aipatu du, iturraldek eta egia da. Korrienteak dira bere, korrienteak korritzen dutelako, korrienteak arruntza direlako. Dena utzi zigun eskura. Eta usteagatik hain eskuzabala izan zen bere agenda ere utzi zigula. Badago berrogei izeneko poema bat, Jimuk ere aipatu duena. Berrogei izen. Nolabait bada, liburu bada lapurtutako agenda personal bat bezala, hor daude zure gaztaran beharko dituzun poeta guztien telefonak. Nolabait izateko. Izu eta guzti esku aurrak irakur geniezazkion utzi zigun bere Gordelekuan sarrionaldiak eskuzabaltasun. Gure esko jarri zituen puzzleko pieza guzti. Hau da, baina zer gertatzen zen puzzleko pieza biekin saiatzen gineneako gure puzzlea egiten, baina ez zaigula ateratzen. Berari ateratzen zaigun irudia ez. Ez eta bine eta berriro saiatu. Eta hori da poesiaren kinka azkenean. Ez genuen inundik ere bere indar izpirik ez gardentasunik, ez erritmorik, ez humore finik, ez egaldi lirikorik lortzen. Eta oraindik ere ez dugu ikasi pieza horiekin antzeko ezer lortzen. Ez hor dago sarrionaldiaren balio izugarria. Azkenean kostazitzaigu jabetzea piezak horre honarren gero, bazen duela beste pieza batzuk norberak sortu behar zituenak ez, eta horiek bizitzak ematen dituen piezak dira.